González naiz, lan egiten dut komunikazio enpresa batean, berez ikasketak, ez dira horiek, ikasketak eta lan egiten dut ezena guzti zarremanetan. Ikasi nuen geologia, eta gero klimatologia, klimatien buruko mazterra. Eta hori ezin dut bastante gurekin pentsatu politikoa, beraz, formazioz gehiago, formazio zientifikoa batzutan ere, lan egin dut. Wikipediako administratzaileetako bat naiz, beraz atuko dizu zer den hori, nik izontarkoa dela baina ez da. Eta denbora bat Wikipedian ganean, artikuloak sortzen, artikuloak editatzen, eta batzuk ere egiten. Eta bai, egia da, hori momentu dutekoa, daukagu pelea bat, alde batetik, gustatuko litzai nuke ikastetxeak eta batez ere unibertsitateak implikatzea Wikipediak sortzen, horrelako disiplina batzuk ez dugu ezerrez, edo oso gaizki daude, baina bezatik, bai, eskotan komentatu eskatzen nire artean ikusten dugu, Wikipedia edo nork aldatu dezakeen txarrera, eta hori gertatzen zaigun askotan, kuriosoki ostiralean azken orduan, informatiko orduan, estadistikek baritugu, azken orduan izuten. Informatiko orduan, nik imaginatzen dut klase batean, informatika klasean institutuan, ez? Sartu eta begiratu, eta irakasleak ez badu begiratzen, zara sortu, zute adinegatik edo irakasleak izateko adinen zaudete, irakasleak zarete, edo ez dut. Irakaskuntza. Dioz, nire interesak daude moduz berdinak azaltzeko, eta igual azalduko ez dut tresna batzu daudenak irakasleak nire ustez interesgarriagoa direna, ikusteko horrenokan potentzial batzuk, ez eta, azalpena orokorra duman. Ni hasiko zitza egiten, entzuenean bezala galdetu. Saiatuko nahiz ez betetzen dira egiten. Hau da euskarazko Wikipediaren portada. Momentu horretan aldatzen da, eta aldatzen da. Euskarazko Wikipedia ditu 11 urte pasatxo, 11 urte terdi, eta 11 urte terdi ebietan ditugu iaia ebelek 97.000 artikulu. Horrek esan nahi du dela, inoiz euskaraz eginiko enziklopediari handiena, zabalena, eta beretzeiko horretaz ere, sinizgarriena. Hori gero ekatuko zuz zara esan dugu. Hau da, beste modu bat esan da. Kontuan izan da, lehenengo urteetan euskarazko Wikipediak zuela aktivitaterik eduki, sortu zen, baina bi artikulu zeuden eta ez ziren artikulu berez. Lurra, literatura eta beste pare bat dago ziren. Esan dezakegu 8 urteetan, jende askoren artean, egin dugula gian euskaraz inoiz egin den obrarik zabal eta handiena. Eta egin dugu herritarrok. Eta hau da nire ustez zerbait baloratu barrena. Eta bezetik egin dugu inoiz euskaraz egin den eduki libreko obrarik handiena. Eta hau bai delatudarik gabe. Guztiz librea da, nahi duenerako erabilitzake, baita saltzeko ere, norbaiteko osbidatzen badu negozioa dagoela Wikipedia imprimatuta saltzen egin dezake. Jakin bezala volumena izango lizatekela oso handia, ideia bat egiteko Bigarren Mundu Gerrari lotutako artikuletan bakarrik ditugu 500 horrian idatzita. Orduan, ideia bat egiteko, ze volumen eta ze Bilbo eta Bilbotarrei buruz 500 horrian idatzita. Beraz, volumena ikaragarria da, baita ere argazki eta media pila batekin, eta media bat aparte atalari gustuko zaidalako, eta lan asortik dut horretan, batez ere animalien inguruan, animali anfibioak, larrastiak
eraztiak normazkunak, horren inguruan daukagu guztiak, identifikatu dauden guztiak. Izen zientifiko daukaten guztiak sortuta daude, gutxienez katalogoetan aurki daitez, katalogo eskuragarri dauden katalogoetan aurki daitezkenak. Gero ikusiko dugu hori, batzuk oso laburra dira, agertzen da izena eta bere zailtapen. Horretaz gain ditugu artikulu geografiko pila bat, Euskal Herriko herri guztiak eta auzo ia guztiak edo sartuta, Euskal Herriko mendi nagusiak, baita ibaiak eta bat, Estatu Espainiarreko eta Estatu Frantseseko udalerri guztiak daude, munduko hiri nagusiak, eta munduko administrazio provintzia estatu direnak, bakoitzak gehienak. Estatu batzuetan, estatu batzuetan ez, baina, orokorrean badaude. Eta historiari dagokionez, historiako pasarte nagusien inguruko artikula ditugu, baina beste Wikipedia batzuekin konparatuta, bizkazioako ere bagabiltzan, da industria. Eta bai dago esfortzu bat, azken gertakarien inguruko artikuluak egiteko. Hau da, ditugu artikulu gehiago azken 1000 urteetan gertatu diren gauza nabarmenen inguruan, horretamente bat gertatu ziren gauza nabarmenen inguruan. Horrek esan nahi du, agien ez dago beste jendea interesatuta historia garaikidean, baina badaukagula gaur egungo fenomenoen inguruan informazio emateko gogo bat. Hori, gero ikusiko dugu gehiago, bale? Esan dago, Wikipedian daukagu azal bat, eta hau da normalki jendeak ikusten duela sartzen denean. Nik ez, ze normalki Wikipedian ibiltzen garenok daukagu horri da gutun bat dagoela hemen eskerrean ditzen dena aldaketa berriak. Eta publikoa da, Wikipedia guztia publikoa da, idazten den guztia, dago aukera gauza batzuk bezalatzeko irainak eta bat daude ez geratzeko registroan, baina Wikipediako guztia publikoa da. Ez da egin onde ikusten duzuen, ez letra ez da oso garri ez? Ez da landu eskabat, nahiz eta eskabiku osoan. Kontrolko moan izoliz. Bai, orduan. Bai, ikusten. Hau da bait, Wikipedian ibiltzen gareno beretako lantokia, ez? Hemen daukagu gertatzen ari dena. Goian hemen ditugu gu jarritako atajo batzuk, handako daitezkena bat, proiektuak, dauden ideia ezberdinak eta bat, ezkezkatu horregatik, eta hemen azpian daukagu egon diren azken aldaketa guztiak. Eta basatzkizu zuek ikusteko zergatik askotan, eta hor gero kontrola azitzen dugun eta bat, zergatik badaukagu kontrola gertatzen dena inguruan. Hemen agertzen da, artikulu batean, ze ordutan, nork egin duen aldaketen bait kopurua. Hau da, Xabier Armendariz, eta normalki, denbora daukagunen artean, ezagutzen gara eta konfiantza daukagu. Xabier Armendarizen oso aldaketa horrek egiten zuzentzailea da, eta itzultzailea eta krison aldaketa egin ditu horretan, bera dago artikulu hori aldatzen. Bezala, ditu hainbat aldaketa. Azkena da, Futbol Club Barcelona B, eta da eginikoa, baina, Keiko Jumetauer, Alberto Pérez musikaria, ikusi ezakegu gainera zein den aldaketa. Adibidez, hau, MKN 1989 ez dakit hemen egin aldaketa zein den, eta beraz, horren diot hemen ezberdintasuna eta esaten dit. Aldatu duela bideoa horregatik, supongo hori izango dela horrek bere kanala. Joan da, aldaketa bat egin du. Lehenago dendunean ikusita, adibidez, hemen zein du berrogeita bederatzi bait gehitzeko. Gehitu ditu adibidez, bibliografiaren hizkuntza. Egin ditu horrela oso batzuk. Hori, ez kezkatu garetu duzu parte hori bertzen behar azalduko du gehiago, baina hemen daukagu Wikipedian gertatzen ari denaren denbora guztian. Euskarazkoan ez dago hainbeste aktivitate, burutuko zuen bezala, ingelerazkoa ikusiko bagenu hau,
segunduro milaka denbigedako, eta filtroak erabiltzen dira, eta bar. Ditugu, ze artikulu berri gauden, adibidez, hau, B bat baldin berria bera esan nahi du, joan ginateke, eta norbaitek egin du berekin horren inguruko artikulu bat, non dagoen, arrazki batzuk, sortu zuen, eta orduan, ikusten zuenez, biltzen dugu bai Euskal Herriko jakintza, baina baita jakintza unibertsala, edo fenomen unibertsala dienak, eta hori gertatzen dira bi gauza, eta zut interesgarria da. Jendea dauka sentsazio euskarazko Wikipedian artikuluak direla oso Euskal Herriko artikuluak. Sentsazio hori dago. Dago ikerketa bat egin zutena Katalunian, eta ateratzen duena da espreski alderantzi zela. Hizkuntza gutxituetako jendea proportzioa jakintza unibertsal bat gehiago biltzen duela besteek baino. Zergatia da oso argi, zergatik hori, baina berez proportzioan denetari biltzen du. Hori da gauza bat. Eta bigarrena da, Wikipedia gertatzen den fenomeno bat, eta guri ere gertatzen zaigu, eta da, behin galdetzen zuten Wikipedia sortzaileari, gini poesi, esaten zioten, ez aio egin dotxagarria Harry Potterrek izatea artikulu bat Hamletek baino. Eta bera esatzen zuen horrek reflejatzen duela jende gehiago interesatuta dagoela Harry Potterrek Hamletek baino, eta bera entziklopedia jaso bat duela hori ere. Eta hori azarrak gertatzen zaigunen. Hau da, interes gehiago dago Pokemonei buruz, zazpirre pertsona historikoei buruz. Eta orduan berez, Pokemonei buruz, eta kitea da begiratu, dragoi nolako pertsonaiak, eta hori gober reflejatuta Platonen Iliadako pertsonaia baino. Zergatik dagoelako jente bat arroztiko horiek dituela interes daukalako. Eta hau daukagun, bai suposatzen du arazo txiki bat nire ustez, eta da ez dagoela jente nahiko hobi nahikorekin euskarazko Wikipedia bertako jakintza unibertsal bat eskuratzeko, matematikaren inguruan, badago pertsona bat matematikaren buruz partikulak dituela, pertsona bakar batek gehiatzi barru du matematikako jakintza guztia, galduta daude. Ulertzen da hori. Orduan, parte batzuetan, esan duzu joan, nola daukago artikulu bat honen inguruan, eta beste batzuetan duzu joan, nola daukago artikulu bat honen inguruan, zergatik du daukago, horren interesa daukalako. Orduan esan dako, hemen daukagu, ikusi duzue, hau osatzen hasi egitzenetik norbaitek egin du aldaketa bat. Eta gainera egin du robot batekin, eta aldatu du argazki bat bezakotetik aldatu du. Orduan, honekin gu bai kontrolatzen dugula Wikipedia gertatzen ari dena. Eta Wikipedia gertatzen ari dena kontrolatzea da kalitatea zirkulatzeko modu bat, jendeak aldatuko balu, eta inork ez balu jakingo zer egin gertatzen, bila hoetetan guztiak askorren egoke. Baina horrela badaki. Orduan, lehen esan dagoa, ni administratzaile naiz, administratzaile izateko egin duzun bakarra da zure buru aurkeztu, edo batzutak administratzaile gehiago behar ditugu, eta orduan, ez da baina dode, eta lau administratzaile behar ditugu, norbait, eta nik aurkeztu bere buru da, administratzaile dira. Administratzaile daukaten eskumen bakarra alderatu da erabiltzaile normal batekin, edo erabiltzaile, inkluso da. Erabiltzaile ez den norbaitekin. Hau normala da ere. Administratzaile batek dituen eskumen bereziak dira alde batetik gaizki eginiko artikuluak ezabatzeko gaitasuna duela, gaizki daudenak eta bat, eta bestetik blokeatu dezakela erabiltzaile bat egitetik, edo blokeatu dezake artikulu bat aldaketak egitetik ez da hori asuntzua baldin bada. Adibide bat egiten dut. Zuek imaginatu orain gertatu denak krimearekin. Imaginatu esan zuek krimeako artikulua blokeatzen ez baduzu, egongo dela minuturo ukrainiano bat eta ruso bat artikulua datzen. Bai, eta horrek zer sortzen du. Sortzen du, ditzen zailo, edizio gara, sortzen du momentu bat, non egoera jasan ezin den. Wikipedia da, ez horrek interrekatu bezala, du bakoitzaren
blokeatzen da, eztabaidara eramaten da, eta eztabaida saiatzen da soluzio neutral. Eta hau da garrantzitsua. Wikipedia nahi dugu neutral izatea. Neutraltasuna ez da existitzen. Hori, ez da existitzen neutraltasuna. Baina konsideratzen dugu neutraltasuna dela subjektibitate guztien batuketa. Beste modu bat ez esan da. Euskarazko Wikipedian Iruña Euskal Herriko hiriburua da. Bai, hori evidentea da ez dela neutral. Gazterazko Wikipedian Iruña da Komunidad Foral de Navarraren hiriburua. Hori objektiboa da, baina ere ez da neutral. Dagoelako jendea konsideratzen duen Euskal Herriko hiriburua da. Beraz, zu jarri ezakezu, ikusi ezakezu nola dagoen, zu bi ikuspegi horiek jarri ezakezu, ez? Iruña, gazteleraz Pamplona, garrantzitsua da, zeberez izen ofiziala ere bada, Nafarroako hiriburua da, eta Eusko Abertzaletzat Iruña da Euskal Herriko hiriburua. Bai, hau da neutraltasuna mantentzen saiatzea. Ez da egia, ez da neutrala, ez da neutrala. Bueno, dago artikulu batzuk errezagoak direnak neutralak izatea, baina beste batzuetan ez dago. Zer da artikulu neutral bat Jesukristo edo Buda edo sozialismoa edo ezin da zu artikulu neutral bat egin. Baina, saiatzen zara ali eta neutralen egiten. Eta hori egiten zu jende askoren ekarpenetekin. Bai, eta jendea jo daiteke artikulu betzen. Baldimanago edizio dela bat blokeatu ezakezu, kasu honetan bezala, ipina daukagu erdi blokeatuta. Horrek esan nahi du bakarrik registratuta dagoen jendeak aldatu ezakera. Edo zeinek aldatu ezake, baina registratu bazara. Ez da oso konpio mundiat. Egin oso batzuk. Eta bestetik, artikulu guztiek daukate eztabaida bat. Eztabaidan dago jendeak eginiko ekarpenak denboran zehar artikuluari. Ez dago, kasu honetan ez dago gehiegi, baina alde artikulu batzuk bai sortzen dutenak eztabaida interesgarri bat eta eztabaida horrek eraman dezakena Wikipedian bozkaketa bat egin dira. Eta bozkaketa horrek normalki politikak egiten ditu. Wikipediako politikak, edo kontsentsuak. Erakutsiko zuet kasu historiko bat. La población, ez dakitak izan hori nagoen. Población da herri bat, Nafarroa eta Arabako mugan dagoena. Txikitxoa, eta berrogeita zazpi biztanle. Talia sortu duena, inoiz euskerazko Wikipedian izan dugun eztabaidarik zutxuena. Zergatik, tildeagatik. Zein da arazoa? Arazoa da, euskaltzaindiak bi arago ezberdin dituela herri honen inguruan. Eta, hemen behar, joten bagara, euskaltzaindiak esaten duelako la población idazatela azentuarekin, baina deklinatzerakoan azentuak egin duazen. Orduan, honek sortu zigun eztabaida bat eman behar zen, eta da, euskarazko Wikipedian simbolo diakritikoak erabili bat ditugu, baita Euskal Herriko herrietan ere. Da eztabaida bat, hemen debateko diogu, oian, zenburu aktibiarekin, azkenean bozketa batera eraman zena, eta bozketa, ikusten duzuen ez, argudioak eta bar, eta hau dakot gainera, dauka, politiko ofizial bat da, baina, igual ez dago. Bai, 2008ko urrian, izan genuen, inoiz euskarazko Wikipedian egon eztabaidarik egina, eta ekarri duena aldaketa pila bat. Adibidez, Kadiz euskera da ze eta tildearekin han, baina Kordoba karekin eta tilderik gabe. Euskaltzaindiak ala dio. Beraz, eztabaida hori, eman behar zen momenturen batean. Eta batean eta politiko ofiziala bat dago, eta politiko ofiziala da baldin baditu simbolo diakritikoak eta idazten bada alfabeto latinoan, guk alfabeto latinoan jarri aldituko simboloan, eta beraz horiek erabiliko ditugu. Baina ikusten duzue, eztabaida ez dela tontekeria bat, ez
eztabaidak ematen dira, beste simbolo batzuk, euskeraz, simbolo diakritikoek zer esan dutela nahi bezun gaieraz, eta txinoz baldin badago nola, eta orduan, daukagu arazo bat. Eta euskarazko Wikipedia azkarrago dago euskaltzaindia hori. Arazo bat da. Guk jale dituen Errusiako pila bat jenderen artikuluak euskaltzaindiak egin zuen erako alfabeto zientifiko euskaratzeko modua. Eta orduan aldatu behar izan dugu artikulu guztiak. Hori betetzeko. Gure guzti duzku ez da nahi ditzatu da. Orduan hori. Eusen adibide bat ikusteko nola. Batzuetan artikulu batean ematen den eztabaidak eramaten gaituen eztabaida handiago batera, eta horrek eramaten gaituen kontsentsu bat bilatzera, kontsentsurik ez badago bozketa batera, eta bozketaren ostean hori da politika ofiziala. Politika ofiziala gala daitezke, baina igual antzu da berriro eztabaida bera ematea. Urertu da guztia, orduan, Wikipedian kozutabetako bat da neutraltasuna. Neutraltasuna zer dut jakiteko, behar duzu kontsentsu batzuk egotea, ez dara zago neutraltasuna. Bigarrena da, verifikagarria izatea. Verifikagarria izatea esan nahi du, nik ezin dut asmatu egoza bat. Eta asmatzen badut, blokeatu bat naut, ari naiz informazio faltxo ematen. Zer da verifikagarria izatea? Verifikagarria izatea esan nahi du afirmazio handi batek iturri bat behar duten. Berdin dit iturria benetazkoa den edo ez. Iturri bat dago. Eta iturri horrek, bera jakingo du zer egiten duen, baina aldizkari batean publikatuta dago, eta beraz, ala da norbaiten zan, ez? Ulertzen da. Idea bat egiteko, Krimea. Zer da Krimea? Krimea da penintxula bat, eta beraz leku geografiko bat, eta beraz ez daukagu eztabaida politikorik. Krimea da Errusiaren barruko errepublika bat. Krimea da Ukrainiaren barruko errepubliko autonomo bat, edo Krimea da egun batez independiente izan zen herrialde bat. Orduan, egiten duguna da, horrialdeak ere sortu, kontsentsurik ez dagoen bitartean, edo jendeak gauza bat edo besteak bitartean bitartean, arkipen horriak ere sortzen dira. Baina, niloten manaiz, Krimeako Errepublika, artikulora, ez? Baina, gobetzaranean, egunotan albiztera eta berazan daiteko hori abizatzen dugu, Krimeako Errepublika Rusian dago, eta Krimeako Errepublika Rusian dago, ze artikulo bat dago horren inguruan, esaten duena, eta berez, Rusiak ala esaten du. Baina ez duguna aztu gara Krimeako Errepublika autonomoarekin, Ukrainiak esaten duena berea dela. Bi artikulu ezberdin dira, momentuz. Mundu mailako, onarpen bat ez dago bitarra, bi artikulu ezberdin dira. Honekin zer esan nahi dizuet. Hau da, neutralitatea, bestela iturriak egotea. Iturria bat daude, esaten duena Krimea dela Ukraina, daude baraket administratibo dago, eta gertzen da. Eta bestea da Wikipedia aldakoa da. Enziklopedia idatziek ez daukate gaitasun dago. Hau da, munduan ez dago, eta gauzak asko aldatzen dut dira, ez da inoiz egongo euskarazko enziklopedia idatzi bat, non Krimea Errusiaren parte gisa agertzen da. Ez da existituko, inork ez du gehiago imprimatuko euskarazko enziklopedia bat. Ez daukatzen zuri momentu honetan. Euskarazko Wikipedia Adolfo Suárez hilda dago. Enziklopedietan ez dago egin. Normak enziklopedietan ez dute jartzen jau goikoa jaio zen eta ez dago jartzen. Esan gizuena da, euskarazko Wikipedia, beste Wikipedia guztiak bezala, dorkotua dago. Frantziako lehen ministroa Manuel Valls da. Orduan, dorkotua egoteaz gain, horrek sortzen du izatenena momentu honetan lehen informazio iturri.
berez ez duke izan behar, baina bere garaian, ezakit, nia segin zenean unibertsitatean ikasen, duda bat bat imazero zerbait inguruan, liburutegira egiten ziren. Eta normalki, segitzen ziren, irakasle batekin hitz egiten, bai, badakazu, dakitzen inguruan, edo hau liburu bat horren inguruan hitz egiten duena, eta jakin behar zenuen, liburuaren bukaera egoten zela iztegi bat bezala, eta jatzen zuten ze horri aldean den. Hori desagertu da. Da jakintza bat, existitzen dena, eta horretak izan egiten ziko zen horrein ikasleeta bat, existitzen da, eta jakin behar da, baina momentu honetan Wikipedia da bilaketarako lehen leku bat. Zula gizu bat informazio basiko bat, eta sakontzeko. Ni hasi nintzenen karrera hori gertatzen zen, bukatu nuenean, ja Wikipedia erabiltzen duen lanetako edukiak bilatzeko. Egin badu lan bat honen inguruan, bilatzen zen duen, bertan zeuden PDF batzuk ja behar referentziak, eta horietatik abiatzen zinen gero bilaketa eta hori bibliografiak. Tendentzia ilusia izango da, gero eta gutxiago gainera ingo dela, bigarren bibliografia bilaketa hori. Ja dituzulako artikulo bikainak, gauza askoren inguruan, euskarazko Wikipedia, ikanerazkoa. Ulertu dago, talderik? Baina ipan duzu robotak, zer dira robotak? Ese artikuloak robotak egitatzen duela? Bai, claro. Ulertuko duzun bezala, da iruditazio artikulu egitea eta mantentzea eta zuzentzea eta bat eskuz lan bizitza osorako lan egitzatik. Orduan, daude programa informatikoak erretzen digutenak lan horiek egitea. Adibidez, batzuk, jartzen duen bakoitzean, batzuk jartzea. Begiraz, egituz bilaketa bat, eta daude 200 artikulu egitea. Robot bati erakutsia diozu aldaketa hori egiten, da programa informatikoa, ditzeko programa informatikoa da, bilaketa egiten duena. Kasu honetan da, argazki bati izen aldatu diote. Argazki hau, argazkia egiten klitxe eta data eta ordua. Kontuamente konsideratu du hori zera eskriptiboa aldatu dio izena, eta orduan robot batek izena aldatu dionean, argazki hori agertzen den munduko Wikipedia guztietako artikulu guztietan egiten du aldaketa. Gaurkotu egoteko. Bai, modu berdinean, esaten badiot erakusteko bote klieniko lanak, nahiko apal daudez, aldaketa batzuk egon dira. Adibidez, lehen, orain egiten da beste modu batez, baina lehen, artikulu bat sortzen denean, zu artikulu egiten bazara, hemen daukazu eskubian beste hizkuntza. Karo, hori gorkotzea ezinezkoa zen, ez bazuen robota. Hala, artikulu hau sortzen geroenean, robot batek abizatzen ziren beste Wikipedia guztiekin sortu dugun artikulu bera dela eta jartzen ziren artikula. Horrein beste modu bat ez egiten da, roboten bitartez ere, baina ja automatizatua dago eta repositorio zentral bat dago. Beste modu batez, hori, daude batzutan aldaketak, aldaketa simpleak ikusten duzune eta hau aldatu da, edo adibidez, azken aldizera hori dugu. Dagoen ikusten artikulo bat hausaz, eta gizergatik, Lituania edo Letoniako ez dakizel provintzia. Ostia, provintzia hor, eta ingera eskoan tatzen zuen, provintzia hori bezarretu ziren 2009an egizenako aldaketa administratibo bat. Bala, orduan, artikulu guzti hori, provintzia guztiena jarri behar diozu, provintzia bat da beharrean, provintzia bat zen. Esaten diozu, hori zarren horretan aldatu diozu, eta robotak egiten duzu. Modu berean, egin dugu adibidez, lehen esandako animali guztien artikuluak sortu. Datu base bat jaitsi, datu base hori antolatu, datu base horietako antolaketan euskera arau minimo batzuk erakusten dizkiozu, ez dela, hau, lan informatikoa dago hor, eta ondoren jartzen duzu, eta zugaz afaltzera eta programan jarritzeko artikuluak sortzen. Horrela sortu? Uniko fitxa moduko hori? Horrela gauzak ere egin daitezke, adibidez. Frantziako udalerri guztiak Frantziako udalerri gehienak daude sortuta robot batekin katalanek garatu zutena, diru laguntza batekin, eta guk euskeratu genuena.
ez da bakarrik euskara. Euskarazko arauak ere irakatsi bat ezkiozu, nola den plurala eta nola den singulara. Nola esaten den bertan datu bat zorretan zegoen izango izan. Baina, egaten bazara, artikulu hau robot batek sortu du. Guzti hau robot batek ikatzen du. Robot horri euskara irakatsi diogu, esan digu non dauden datuak eta berak egin du artikulua. Gero ez duzu egin pasa egiten horrela edo... Zerrikiak ez du irakurtzen jakiteko robotak ondo egin duela edo seguro zaudete robotak ondo egin duela? Ondo egin du, zago dudarik. Ezin du asmatu diskutzen. Ezin du asmatu ezer ez egun esateko. Artikulu guztiak dira igualak. Hau da, artikulu guztietan kartzen du 2007an berreuta dago etxe bizitza zeuden. Beste jarriko du, 2008an milioi bat berreun etxe bizitza zeuden. Eta bat bat ima zegoen jarriko du etxe bizitza bat zegoen. Ez dago aukerari ez egiteko. Testoa hau ez du testoa sortu robotak. Testu zaila. Datu basearen arabera, testu zati bat edo beste bat hartu du. Orduan, guk egin gara zen artikulu bat egin, horrekin, artikulua zuzentzaile ezberdinekin guzti zuzendu, pertsonek zuzendu, guzti zuzen zegoela, konprobatzerakoan beste artikulu bat egin zuzenketa horrekin, begiratu ondo zegoela, horrela, 10 bat artikulo, bale, funtzionatzen du kasu guztietan, 26.000 artikulo hori izkiozu. Horretzen da. Hori da, datu base hau kasu honetan Kataluniako Wikipediako informazio dute. Hala ere, datu base hori publikoa. Eta hau da, Wikipedia behar duguna dira eduki publikoa, eduki libreak. Seguk libreak hartzen dugu, eta beraz librean ez dugu jarraiko copyrighta horretzen. Beste modu bat esateko, Eusko Jaurlaritzaren datu asko pribatuak dira. Norenak ezakigu pribatuak dira. Open Data, Open Government egin zuen, Open Government egin zuen zerbait, eta hor dauden datuak bai dira publikoa. Baina Eustaten datuak copyrighta horretzen. Zin ditugu erabili, erabiltzen ditugu, guztiak erabiltzen ditugu. Da datu egiteko, azkazen bizietan batean, hola copyrighta da. Hola, nahi badute epaiketa horrean esatzea, ez entzun. Hori da gehiago, ez ezaguntza. Baina Frantziako politikan, eta estatu batuetakoan, datu, gobernuak egiteko datu guztiak libreak dira. Estatu batuetan nahi da horrela, NASAren argazki guztiak libreak dira. Zain NASAren argazkiak ordainduta daude, herritarrek ordaindu dituzte. Bai, Eusko Jaurlaritzaren argazkiak ez dira libre. Orain, irekian hartzuten guztia, irekia.euskadi.net, hor dagoen guztia librea. Baina, bestela ez. Orduan, guk erabiltzen ditugu repositorio publikoak libreak, eta kasu batean ez badira libreak dira informazio copyrighta eduki ezin dezakeen informazioa nuloa dena. Beste modu edo esan Libiako leko bandera, karratu berdeko zena, ez zen copyright dugu. Karratu berdeko baterako. Zinu copyrighta jarri karratu berdeko, jarri gari hor, eta hori hori ez. Por ver, el licenciado hori bat ez dut hori bezala horrengo. Interesgarri gara ere baterako. Wikipedia guztia dago CC by SA. CC da Creative Commons, dela licentzia konkretu bat, eta horren azpian dago by SA. By da beti zitatu behar duzu nondik atera duzun informazioa, eta SA da zera laik, oda modu berdinean partekatu behar duzu. Zera laik horrek baimentzen duena da, norbaitek publikatzen badu, ez eta digu atera, ezin dioela licentzia restriktiboago bat jarri, modu berdinean licentzia du batera. Eta bai da, esan behar duzula, nondik atera duzu. Gero erakutsiko zuen adibide bat, polita dena horrekin. Horrela egiten duen eta horren arabera, ezin gozan copyrighten dokumentu baterako, ezin gozan Wikipediako informazioa. Bai. Alduzu, baina automatikoki zure copyrighta anulatzen ari zara. Parte horretarako gutxienez. Zezuk zer alaik erabiltzen duzu, beraz, modu berdinen partekatu duzu.
Kontrako bai ezin dela egin. Zidu, kopiarreta okartu da hartu, kopiatu eta itxaso. Horokitzen gara kasu konkretu batekin. Eta da lur entziklopedia. Lur entziklopedia, kopiarreta okat, pribatua zen, egin du eta naurika etxo batek egin zuen eta diru bat egatzen zuen hortatu. Diru bat egatzen eta libre izatea zira gauza kontra zarrean, diru bat egatzen kopiarreta librea duratzen dut. Zer gertatzen da lur entziklopedia, porque da marute ez du entziklopedia gehiago esaltzen. Ez du zentzurik. Orduan Eusko Jaurlaritzak erosi zuen entziklopedia eta erosi zituen eskumenak. Eta egin zuena zen konkurso publikoak, Elhuyarrek irabazi zuena, bertako 40.000 artikulo, lurreko 40.000 artikulo, bertako informazioa Wikipediara pasatzen. Azkenean geratu zen, berriak ziren 10.000 artikulo, bestetan zen informazioa ja Wikipedia zeukan hobea. Eta beraz, lur entziklopedia-ko edukirik onena, Wikipedian ja sartuta eta berritu dago. Hilda dago jendea hilda dago, lurren oso zegoen, lurraldea bat leku saltatu da, printzesmentu bat dago, eta hori egin gerren talde batean, kasu bakarrak kontratu bat izan dugu egiteko, Elhuyarrek kontratuko dituen zuzenketak egiteko, eta Elhuyarrek hori egin zuen, eta horrela egin dira bi fasetan kopuru ezberdin, bigarren asko txikiago. Zuek jakiteko, Eusko Jaurlaritzaren eta Gizero horri alde, Google jarri eta gertzen da, lur entziklopedia tematikoa dago, zuen bero zituzten beste liburu horiek librak dira eta ja daude sarean. Horko informazioa kopiatu daiteke, inoko arazori gabe, iturria aipatzen da. Iturria da lur entziklopedia eta putxua. Zara horrek ez dut oso da, batzuk ez dut dela jakeak kontu bat. Nik esaten zuzuk egin dezakezu ni informazioarekin nahi duzuna. Nahi badazu saldu dezakezu, baina ezin duzu esan zurea dela eta beste debekatu berdin egiten. Zuk egin dezakezu nahi duzuna. Baina beste norbaitek erabiltzen badu zuk erabiltzen informazio bera, ez gero dut gane, nik hori liburu batean publikatu dut. Zer zuk hartu diazu niri. Hori asaren nahi. Esateotako batek hartezake grafiko hori eta jarri esaltzeko liburu batean kopiarrek jakin. Baino, gero batek egiten badu grafiko horren fotokopia jabeak ezin du esan. Hori da. Modu berdin, bai. Simplean, hau dira indikizio legal oso barra, espaloren normal gezin egoten horretako denuntzia. Baina, gerta daiteke eta modu berean, Wikipedian erabiltzen diren argazki guztiak, euskerazkoan, ingelerazkoan ez, euskerazkoan erabiltzen diren argazki guztiak libreak dira. Norbaitek eskumenak eman ditu erabiltzeko horretan. Eta horrek suposatzen du, momentu honetan, guk erabiltzen duguna da Commons, deitzen den repositorioa, hau da Wikipedia guztientzako baliagarria da, hau da, bertara argazki bat ikotzen bada Wikipedia guztiek erabili esakete, eta beraz guk ez dugu gure ere ikotzen, ikotzen dugu bakarik Commonsera. Ingelesan erabiltzen dute, Kaliforniako legean oinarrituta, Kaliforniako lege bat ditzen dela fair use, uso justo, eta hau da, erabiltzakezu kopierreta horretan argazkiak baldin eta erabilera zuzena baldin bada, eta tamainu txikia baldin badute, eta ez bada beste argazkinik horren inguraiz egiteko. Oso dudosoa da, eta hau da, eztabaida asko sortzen dira, argazkiatea erabilera justokoa den edo ez. Baina hau da, Wikipedia Commons. Hau da, 20 milioi zikreun argazki eta bideo dituen webgune bat, historian, izategiaren historian, sortu den datu baserik handiena, eta hau 10 urtetan ere sortu da, eta sortu du jendeak, argazki duzu jendeak niko ditu. 20 milioi argazki. Bideo eta abestiak oso gutxi daude libreak, musika klasikoa batez ere, himno batzuk, kalitatea honiko gozo daude, argazki hau, mila bat dola erratzen den, horrekin egazi du 2008ko argazki honena, egin zena, baina ikusteko badago era, 20 milioi argazki eta medio horiek erabili ditzakegu artikuloetan. Nahi dugunerako, nahi dugun tamaina, ez bada argazkia, baina
nahi dut moduan, jeitsi ditzakezu moldatu eta berriro ego, bertxio bat, hobetu ditzakezu, aldatu daitezke, mapak adibidez aldatzen dira, Krimiako oso miratuak dago jartzeko, orain egongo da momentu bat, non Wikipediako Errusiari buruz artikulu geografiko guztietan sartuko den Krimiako mapa. Eta horrek denbora bat eskatuko du, baina horren da sortzen. Bideo daude, entziklopedia bideo egin diteke, audio daude eta bada. Ez da, gara batean, zera formato SVG-en sartutako eskemak eta barko hausak, aukera ematen zuten gero zera euskaratzeko. Hori, segitzen du aktibo? Ez guztiak, pero baina formatotekin ez dut gehiago formulatzen nola sortzen diren, baina hori eskemak batzuk meratu direna, eta batzuk itzuli daitezkenak hitzak eta euskarazko daukazu. Hau ere ikusteko, igo diren azken irudiak. Batzuk edo asko segurazki ez zamatuak izango dira gobernatu duetan. Ez dira ez da zu, hemen dagoeneko jende pila bat dago, eta nahi ikusunkiz dira gaina gauza hauekin, guztia legalki egin nahi delako, eta zure esan dakoa horrelako eskemak izan dira, eta eskema hori oso baliagarriak dira hezkuntzan, hori evidentea da, aukera ematen dut, eta mapa puntuak daude, eskema pila bat, eta hauek daude kompresuagoak, eta kompresuagoak, eta hau nire ustez materiala sortzeko zuek eskoletarako oso baliagarriak izan ditu. Daukan alzada hori, 20 milioi eta bilatu behar dira eta bat. Honek erabaten hau, zaudu nire beste gauza sortzera. Artikulu ez gain, eta gauza guzti ez gain, kategoriak erabiltzen ditugu artikuluak ordenatzen. Kategoriak ematen dute aukera Wikipedian bilaketa beste modu bat ez egiteko. Adibidez, egongo da honen inguruko artikulu bat, Euskal Herriko historia. Kategoria Euskal Herriko historia. Herri inguruan abez artikulu egongo dira. Zekara, askotan igual modu batez edo beste dagoetzen datu da, Orduan, kategorian daude Euskal Herriko historiako artikuluak eta azpi kategoriak, adibidez. Euskal Herriko historia garaiaren arabera. Euskal Herriko aro gaiekidea. Aro garaikidea. Bigarren mundu gerra Euskal Herria. Bigarren mundu gerra Euskal Herria. Bederatzi artikulu hau ditu. Kategoriak eta kategoria bat bestearen barruan, artikulu bat egon daiteke nahi aia kategoriatan, pasatu gabe. Batzutan sobrekategorizazio bat dago, baina artikulu bat egon daiteke Turkia dago Europako geografia kategorian eta Asiako geografia kategorian. Hori simplean ikusten pertsonen inguruko artikuluak ez dakit orde legoak egantegi, baina dago kategoria 1898ko jaiotzak, 1998ko eriotzak, Pisturizarrak, Euskal Herriko apaizak eta bigarren mundu Euskal Herria. Kategoria horietan saltu dezakegu askoz kategoriak gehiago. Baina hori da kategorizazioa. Kategorizazioa ere subjektiboa da, normalki segiatzen gara alik eta zehatzen egiten. Ingene asko Wikipedia, non logioi
edukiko dituzten kategoriak dira asko zehatzak. Bai, karo, ezagin, kimika, ez. Eta zuek kategorizatzen duzu, egileak kategorizatzen du eta administratzaileak normalizatzen du kategorizazioa. Normalki egilea kategorizatzen du, eta norbaitek beste kategoria bat sortzen badu, eta uste badu horregon bat duela, berkategorizatu ezake edo beste kategoria bat deitu. Momentu batean eman daiteke beharra, edo beharra ez, norbaitek du, ditugu 5 artikulu gai honen inguruan eta ez dago kategoria bat. Sortzen du kategoria eta artikuluak sartzen ditut barruan. Neko automatikoa da. Ez daiteke ere, bot batekin, esaten zuen artikulu hau esatu izkioz du. Orduan, parte teorikoa dena, berez da hori. Artikuluak hor daude, kategoriak usatzen dira, neutralak izan behar dute, alik eta informazio hobea izan hobe, referentziatu bada, oso guztiak ezin dira referentziatu, eta noski, hona jatzita. Nik batzutan sumatu dut artikuluetan batetik bestera alde handia dagoela, esan nahi dut. Bat egina dago irakurgea, ezagun DBH goiko mailako, batxilatuko beko mailako batentzat, eta bestea dago karrerako gorgarren mailako batek ulertzen modu esatzezuko, fiskat oso urruti daude bat eta bestea. Bai, arazoro korra da gainera. Ingelera saiatu ziren hori bi soluzio ematen, eta ez dut uste lortuten. Bat da Simple English, Wikipedia, dela hitz kantitate gutxia horrekin. Ezagik definitu zela 1000 hitz ingelera, mundu guztiak egin marko dituzken 1000 hitz, eta bakarrik horiekin idazten dute. Esfortzua bida da, eta ezakite maitza ere horra den. Eta bezala saiatu ziren Wiki Junior egiten. Eta Wikipediaren bertsio gazte bat, bertsio infantil, DBH edo horrela. Horretzak ez dira oso horrak izan. Gure eskolan English Simple erabiltzen da. Ingeles ez ematen dira eskolan irakasleak, Wikipedia miratu, English Simple bakite, zera, artikulu hartuta, ikaslea deformatzen. Hor dokagu arazo bat, eta da, nork idazten duen ere, nik idatzi ezake, formakuntza zientifiko dago ere, idatzi ezake oinarrizko matematikari buruzko artikulu bat, badakit nola esaten den, baina matematika oso batzatukoa nik ezin dut idatzi. Beraz, nik idatziko banu, matematikako oso horretuko artikulu bat, gauza batzuk benduko dituzke ez ditu dago nik ulertzen, itzuliko nuke bakarrik ulertzen dudan partea, ingeleratik hartuta, zuten egingo nuke, eta baina zeratuko litzateke baina gaurko bat. Baina egiten badu norbait, unibertsitatean, master bat egin duen horren inguruan, eta kontrolatzen duena, normalki konsideratzen du horren inguruan badakila jendeak, eta duan gora jartzen du. Hor arazo bat dago, eta arazo hori konpontzea zaila da. Gertatzen da asko, nire ustez, adibidez, filosofiako testuetan. Filosofiako testuetan askotan daude hitzak irakurri behar duzuna zer diren. Eta joten zara eta ulertzeko zer den beste horniz batzuk ulertuko duzu. Baina hori zeriekin ere gertatzen batzutan. Azazak egin zer ezak izan den soluzioa. Hor paradoja ere bat dago. Batzutan, euskarazko artikuluek ez dute ingelesa gaztelera maila, baina praktikoa badira. Batzutan esan duzu, bilatu diametroa. Ingelesek diametro sartzen zara, eta formula topatzeko konferentzian diametroa igual, formula topatzeko zoratzen zara. Eta euskarazko almatzen eta normalki izaten da, nire ustez, gertatzen dena da, artikulua geroz eta luzeagoa, orduan eta aurreratuagoa da gai, matiz gehiago ditu. Eta artikulua motza denean, normalki saiatzen zara, lehenengo esaldia horrekare jartzen eta gian gero garrantzitsuena. Ingelerazko Wikipedia saiatzen direna da,
estandarizatzen artikulu guztiak, artikulu luzea direnak, lehenengo 3 parrafotan egaten ere informazio basikoa. Eta informazio basiko horrek ez du behar, master bat egitea, ulertzeko zer den esaten egiten da, informazio simplea. Claro, informazio simplea zer den edo ez oso subjetibo da, ez? Nik geologia ikasi dudana, ulertu dezaket, ezin dudana hitz egin, Alpeen inguruan orogenia hitza erabili gabe, baina orogenia hitza erabiltzea agian zaintzen du besteek ulertzea. Bai, daukagun bentaja da, hitz komplexu guztiak lotu bat ditugula, lotura bat eta beste artikulu batera eraman. Orduan, ikasten da. Claro, nik Wikipedia ere erabiltzen dut asko nik ikasteko. Artikulu bat itzultzen du, dioten ez, eta zer da, eta zer da nahi zen, zinteresak, hau ere itzuli dut. Ez? Orduan, claro. Nik ikusten dut ikasleetan zehose asmatu da, ikasleak bideratzen ditugu Wikipediara besterik gabe eta askotan galdu dira. Modu batean edo bestea arrestu bako benik bidea, ikasten zeret, oinarrizko hezkuntza, egiten ikasleak diretan, batez ere euskeraz behar dut. Inundik atera edukienak eta gero informazioa hartuta dut ere eskortzeko. Hortan, nik entzuna dutan, badirela aplikazio testua erresten dutena, ez? Zuk esan duzun hori 1000 hitzetara edo laburtzen edo akaso ingelesez eta alako hizkuntza majoritario horietan, ez? Eta bestartik, ni askotan naiz intentatuta Wikipedia Junior hori bultzatzeko edo sustatzeko, ez? Katalunia hori olako zerbait bideratu zutela, Frantzia... Oso zaila da, horrek behar duena da alderantzizko prozesua, ez? Horrek behar du Wikipediako artikuluak ondo sortzea eta gero egote dena pertsona batzuk testu didaktikoak egin dituzena horretan oinarrituta, agian inkluso perdertuko dituzena kariketak, perdertuko dutela eskola irakasteko moduan nola den, zakitez didaktika ikasi, hau azalduko dut eta gero horren ostean ariketa bat egongo da, edo egongo dira galdera batzuk, edo egongo da, claro, hori da testu liburu gintza pentsatzea pixka bat ere, edo egiten diren. Claro, ni Wikipediako editore bezala saiatzen naiz alik eta informazio gehien jartzen. Eta alik eta informazio gehien batzutan bai gertatzen da, diluitua... Euskarazko Wikipedia ez gabe da, gure arazak gehiago da punta, Bai, baina badakizue erabiltzen potentzialen ikasleak direla, eskola erabiltzen da. Barak gero, jende duak erabiltzen dula. horren inguruan... Euskerazkoa delako. Euskerazkoa. Euskalanian eratzen dugulako gazlanian hori besan guztizkuntzak. Bai, normalki... Gero ez dela, testu liburu horretara probatu batzea. Gaur egun segitu zabaltzen dezu, ikatzen dugu informazioa bilatu, kamikanek ekarri, baina gehien bat jolariko beste izan. Ditugun estadistika arabera, dago egune batek estadistika jartzen duena, egia da, oso artikulu ikusen izaten direla euskera, Euskal Herria, eskola, horrek esan nahi du bilaketa hori dena normalki jendeak egiten duena eskolan bertan. Baina egia da ere, aktualitateko gaiek bilaketa asko egoteak dituzela. Hori ere egia da. Orduan, hor bai ez dela publikoa da eskolakoa, baizik eta Googleetik etorri daiteken publiko bat. Eta Google lehenengo bilaketak lehenengo bermaitzak... Bai, Googleek priorizatzen du Wikipedia, eta euskeraz baldin bago artikula, eta euskeraz baldin bago Google jarri eta lehenengo agartuko zentzun. Eta horrek eragina dauka, oie, egitla ez dakit hor. Jendeak bilatzen du bere inguruan jarriteko zerbait gehiago, eta baldin bago artikula horrena lehenengo agartuko zara eta bilaketa. Eta hori ez da oso, ez dakit, igual bai, ez duzte bilatzaile justo hori eskolako bilatzaile den. Da gehiago agian momentuan, eta informazioa lortu nahi dut, edo ez dakit. Pista bat eman aldu ere publiko bai dela gazteagoa, lehenengo 100 artikulu irakurri eranean zakileta artikulu daudela. Horrek, imartzen ideia da. Hori bat artikulu izan nahi,
perfil batean azazteago, Eskola bitzen da gure dugu. bai, Piskat mimatu bako nukela hori, ez dakit zein dan bidea, edo nola, baina... hori, momentuz igual daukago erronka gehiago edukitzea, eta askotan gertatzen zaigu, edukitzen duzula artikulo bat sortu dela norbaitek eta jartzen du. Ponera go cabrones, komuniateko jartzen zutzea hori, jartzen du, tikizarrak egiten buruan. Eta gero jendeak igual eskatu diotela lan bat eskola, eta nola sortu zen Blue Planeta. Eta orduan jartzen du, artikulu bat sortzen duela, nola sortzen den Blue Planeta, eta jartzen du, ez dago zerrez! Ja, eska horrela zuzu biletu da, zara, lurra eta horrela zuzu, bai. Orduan, jende asko bai bilaketak egiten duzunez, hau da, jende gaztea, baina nik dudon daukat hori, eta gero ere zer portzentaia den unibertsitarioa. Batez ere, agian eskatzen den sakontasun mailan, unibertsitateko lanetan, bai eskatzen zure, artikulu bat eskatzen doagoan, referentzia, PDF-ak eta... ezagitzen. Unibertsitatean egiten den erabilera nagusia da, sarrera, hau da, gai baten lehenengo informazioa gero jauketan, jakin duzu eskar gehiago, eta joango zera ikusi sakonago, eta zure lehenengo jakin behar eta hau zer da, eta horretara jotzen dute Wikipedia, eta printzipio ez beste indikaziorik ematen bibliografia gehiena izaten da Wikipedia. Xareko unibertsitatea, eta unibertsitatea bat. Nintzako kezkaz, igual gure itzin dugulako horretaz. Zenbat editore eta ze kopuruz, eta ze densitatez dagoen euskarazko Wikipedia. Agian, pentsatzean egitea eskolako Wikipedia bat, agian lan itzela kontuan hartuta ez gara, beste, hau da, komunitatea txikia da, eta azkenean egin behar dugu, euskara sustatu nahi bat eman dugu, egon behar dugu guztietan, horreko azpikitu batzen pelikurak izakizko Wikipedia. Eko asko, bizkortxatu dira, ez dakit merezidun sortzea bat eskolakoa, sinpolo zure aipatu duzun hori, edo edikatzea hau, ez dakit zema jendea dira ordanean. Hau da estatistikak, utxaileko adierazpenak. Egon dago, txika luzea, ditzeko. Otsailan egon ziren aldaketa bat egin zuten 221 bat erabiltzaile. Aldaketa bat, ez duzan nahi hona erotxarra den. Aldaketa bat, izaiteke norbait, zerbait hautsi duena, izaiteke robot bat, izaiteke norbait ingrerazko Wikipediakoa argazki bat jarri diguna, egizken gozatzu. Joten bagaraia pixka bat, aldaketetara, egun aldaketak baino gehiago egin duen pertsona dira hori konsideratu zen modelo multiagoa. Egun aldaketa hilabetean, da hiru aldaketa egunean, afizioz edo dituzu zen. Eta berreuta aldaketa baino gehiago dituzten 6 pertsona. Orduan, hori da azkenen komunitatea. Joan gara aldatzen, baina ikusten baduzue, mingetan otsailan 20, eta 1000 aldaketa gehiago dituzten 3 pertsona, baina, aldaketa daude, baina ez da oso ondien. Eta horrek bai egiten dugu arazo bat. Jende gutxi gara, gauza guztiak egiteko, eta jende gutxi gara egiten diren aldaketak kontrolatzeko. Eta orduan horregatik azarratzen gara asko, sartzen denean norbait egiten duzute eskola batetik egiten duzute Kristo sarrazkia 40 artikuluetan, eta gero hori konpondu bat duzu. Horretu duzu eskola, euskaloka, lan bat. Hala esango dizuet, gure alde, mekanismoa da txikia, morez batzen du, baina txikia da, kopuruz, eta oso erraz detektatzen da. Oso detektagarria da. Oso jende gutxi da, sartzen dena Donostiko artikulura, eta jarri beharrean, 160.000 biztanle baino jarriko ditut, 176.000. Oso jende gutxik egiten du hori. Normalki sartzen da jendea, jartzen du, no seke, oso erraz da detektatzea. Jendeak egiten ditu, por cierto ez dakit zer dati den orain, ikasleek ez
dakitela izenek ere minuskulaz bidazten direla, ere dituzte artikulak minuskuletan jarriko dela, eta badakizu horrek, ez duela, artikulu hori ez dela benetan, urrunetik, detekatzen da. Bai, eta hala ere, daude, mundu mailako Wikipedia guztietarako voluntario batzuk, batez ere, ingeleres asko eta alemaniazko Wikipedia lan egin dutenak, kontrolatzen dituztela Wikipedia guztietako sarrera, denbora errealean, dago jendean voluntario den horretan, eta oso errepresentatzen du norbaitek vandalismo simple egiten duenean, adibidez, etatuan dio horretan dionean, eta horrek saltatzen dio, automatizatu da horretan. Bai, esaldi bat jartzen baduzi maz, oso zaila da. Egun izan ditugu esaldiak, igual urte baitez egon direla, norbait konturatzen den arte horre esaldi hori dago dela. Eta, klaro, horre, mina egiten dut, horre gonda horre urte bete, eta ez dakitzen bat jende irakurri duen, eta ez dakitzen bat ikaslek egiten lan bat, zegoen persona historiko bat, eta bakoetak hartzen du erdian, testuan erdian, jartzen du, bai, arazo psikologiko dut zituen, zederoak egun bezala barrabi bakarra zeukan. Eta jarretzen zuen testuak. Horrela, eta orduan, oso ondo idatzia zegoen, ez da zerbait detektagarria dena. Pero, hori dago... Puede pasar. Eta bestelako robotak espamien eta robotak reakzio guria? Ez, horiek, normalki Wikipedia horretik oso registratzen dituzte, bai. Baldin badago norbait adibidez link bat jartzen duela Wikipedia guztietan, blokeoak dira izugarriak eta oso azkarrak, oso kurioso. Bale, orduan, kontrolatuko zinetenez, Wikipedia edozeinek aldatu dezake. Bai, edozeinek da edozeinek. Ez da beharrezkoa eta registratzea. Orain ez dago registratua, eta hipnosi artikuluari ematen badiot, ez dugu euskeraz, beste gauza txagarria. Zaukagura, iraten baraiz, sortu dezaket, gorde, ez badago registratua bi pausutan, lehenengo ikusten dut artikuluaren beharatzen dut alera gorde, registratua bazala funtzionean gordetzen duzu, bat dauka besterik. Ez dakit, imaginatu behar esatu dela, jode, hipnosiari buruz tal, ez dago, a ber, zer esaten duen, hostia, ez dago artikula. Hemen goian dokat sortu, nik horri goren baion, artikula sortzen dut. Ez dauka beste misteriorik, Wikipedia sortzea. Ez dago prozesu luzerik, horrela sortzen dira. Nik artikulo bat, existitzen den artikulo bat hartzen dut, eta aldatu nahi badut, hemen goian horretan diot, aldatu, artikuloa aldatzen dut. Bai? Hori da guztia. Lehen, azaldu zu eta horreneko, aldatzen baduzu ikusten dugu aldatu dela. Artikulo guztietan ere daukate historia bat. Ikusteko, hau berria datuko ez dauka, baina hemen goian dauka ikusi historia. Bai? Hemen ezin dut aldatu, hau ere erdi blokeatuta dago. Nik ematen badit hemen ikusi historia, artikuluari ikusten dut, egin zezkion aldaketa guztiak, nork egin dituen, noiz eta bat. Dago jende bat egiten duela, difuzaio wiki-arkeologia, eta da begiratu artikuluak nola joan diren garatzen, ze igual momentu batean artikuloa, momentu batean igual desmarratzen da, eta zegoen aldaketa bat, artikuluak hobe zegoen. Hau da, zaiatzen da obra, bertaz zegoen kontsentsura. Honek ematen dugu entaja bat, ze edozein momentutan ezabatu izan den informazio bat berriro jarrezakezu. Agian momentu batean ez da relevantea, baina gero bai da relevantea, ez? Edo norbaiten sarrera zeukan jarrita informazio bat, gero historia atalera mugitu nahi duguna, mugitzen dugu, baina gero zen dugu, baina atalean ere ondo zegoen, eta hori egin dezakegu, eta artikulu guztia dagote historia bat. Galdera bat, erregistratu gabe artikula sortu daitezke, gero aldaketatan nola ateratzen dugu, nola ikusten dezu ez zenik egin duen. Hola. Bere IP agertzen du. Eta IP-ak blokeatu daitezke. De hecho, hau batimada horrela da, noizbait blokeatu dugulako. Blokeatuzkeo, ezin eskatu bat zaila desblokeatzeko eta hori. Denbora bat pasatzen da. Blokeoak dira
hemen azkenan bandera hori egiten blokeatzen duzu IPA, ez? Bai, eta hori egitzatzen zua. Bai, ni konago nire, da ezberdina, lehenengo ja artizuak izango barik duen garratzen eskit, eta da. Demagun hau, hemen begiatzen dut, honek zer egin duen. Bale, horrek egin du begira, hemen dago dukeso. Bai, jarri du kaixo laguna zazatu dugu. Bai, orduan nik orain, zigor ejemplaroan jarriko diot, hori egiten da. Lehenengo egin izakena da, desegin. Bai, ematen bai duten, bideokaputai bat, eta desegin, eta ja, gordetzen da dena. Eta orain blokeatu dezaket. Nik ematen bai blokeatu, esaten dit, hemen zenbat elborez blokeatu behin bat. Egon ditek 15 minutuz, eta hori da, 15 minutu da batzutan dagoenean, norbait hasi dena zerbait aldatzen, eta gaztalian, eta orduan, 15 minutu mezu bat diazu diozu, eta, oie, eske justo aldatu dugu, edo bi aldiz onduz artikulu bera, eta behin eta berriz da sortzen. Ingeniaz esaten dute, gazteleazko Wikipedia esaten dute, presume buena fe. Ez? Hau da, igual horretek egin du, eta ez egin du bezkizakilako segiten, orduan hori, eta gero daiteke betiko blokeatzea. Betiko blokeatzea, irritan bakarrik egin dugu, bat daudioko ikastetxe bat, eta beziterrek egin dugu ikastetxe bat ere. Betiko, astero, blokeatzen duzu, astero beterako, eta horreko astean berreko informatikak klasez, eta berreko astean duzu, orduan, ez duzuen ez ezer lortzen, betiko. Hau, ja egon izan da blokeatuta bi aldiz, hemen izaten dizu blokeo bat, ez? Orduan, nik hemen, epaile moduan, sententzia bat egin behar du, eta orduan niri gustatzen zen baina komputerri inguruan izaten geroz eta gehiago. Ez, egun bi ordu, pero bat, bi egun, baina, bueno, hemen izaten bai dut nik, egun bat, erabiltzaile hau egun batez ezin dugu aldaketak egin, eta gainera saiatzen bada, esango dugu, blokeatuta zaudela aldaketak egiteko, eta jarriko dituzu. Bai. Orduan, hori. Erabiltzaile registratuak ere blokeatu daitezke. Ez maz, bine egin egin froga gure izentatez, eta buruzare blokeatu dezakegu. Hori gertu daiteke. Berez, hori da neurri bat ere, administratzaile batek, hau gertatzen zaie probazioezko Wikipedian, hartu duela boterea ultraeskuineko pertsona batzuek, eta kasu honetan ez dago zer egiten, baina hori gertatuko balitz, eta propaganda nazkia dira egiten, administratzaile bat blokeatzeko aukera ere badago. Bai, gerra hiri bat da administratzaileen artean, baina arazoak legalak ere momentezkenako, eta bat. Hau da, administratzaile ez dago guztiaren gainetik, berez, jarraitu behar dugu importatzen dut. Bai. Orduan esan dakoa, guztiok sortu dezakegu, guztiok hobetu dezakegu, oinarritzen da fede honean, eta fede honean oinarritzen den bezala, hor dago, ezagitzen zuen Paretoren legea. Paretoren legeak esaten du, 180 ikuslea dela, 120 sortzailea, eta sortzailearen jendearen artean 180 komun sortzen du, 120ak igualezko nortu sortzen. Orduan, hori gertatzen da, kopuru bat minimoa dena, ez da esan nagusia, jendere irak ondo egiten du eta ariketa beren egiten du. Eta Wikipedia gero zetan bea da, egunero editatzen dugu, egunero azten dira artikuluak, ez bakarrik artikulu berriak sortu, artikulu bakoitzagatik 10 edizio horri gade bakoitzagatik, artikuluak egin eztabaida, laguntza horriak ikabar, 10 aldaketa daude, media artikulu bakoitza, kontuareteko 20 bat aldiz errebisatu izan dela. Eta hori asko da, artikulu batzu dira berreu, ez dira mi. Media bezala ondo dago, ingre asko alda asko zuzitako noski, baina gurerako ondo dago. Eta gainera, nezitagun jendea desengantzatzen dela, beti dago norbait berria joten dela, hartzen dira guztua eta gure artikulua sortzen. Ez? Horain hau, hartxoak honek errematza egin betez japoniari buruz partikulak egiten. Ez? Hori bakoitza ditu ere gauzak. Eta dena da ondo.
Eta azkenengo gauza igual, da horretan zekit egoeraz. Bostak eta lorra esatzen, jartzen duen egin bai, pizka bat denez osatu eta gero profetxatatu. Hori, eta gero ikusi dugu nola ditu. Gauza bat daukaguna da, karo, entziklopedia batean egoteko artikulo bat, entziklopedia batean egoteko merezimenduak egin garrit. Guztia ez da enziklopedikoa. Guztia ez da ingres noteworthy edo betzen dute, ez? Notable, edo ezakit euskerazkoa. Guztiak ez dauka garrantzi maila bat urre enziklopediak egoteko. Claro, zein da maila egoteko. Oso zaila da, ez? Adibidez, Bilboko zazpikalek nahiko famatuak eta ezagunak dira kale bakoitzak bere artikula berez izateko. Euskal kultura, garrantzi badokate, fotografia, bilaketetan eta egin bat dugu berdina Tokioko aldezarreko kale guztiekin, nire duda nik ez duk egin zuken denbora horretan. Karo, Loiuko aeroportua euskarazko bidea egotea garrantzitsua da, baina Loiuko aeroportua baino garrantzitsua baina Loiuko aeroportu asko, besteak ere egon da dute. Disko bat grabatzen, adibidez. Armiarmatik, literaturako zunditeria eta hortik daukate datu base bat librea dena, egile guztiak eta hori guztiak robot bat egin genuen eta euskeraz libururen bat idatzi duten 2000 pertsone daukate artikulu bat. 2000 pertsona horiek idazteak dira, liburu bat argitaratuta daukate. Karo, guztiak ez dira bertan batzak, edo esatzen dira. Bai, kontzumi bat liburu bat idatzi dute. Karo, logika bat dira jarraituz, diska bat egintatzen duen edonor musikaria da, paliteke. Baina disko maketa bat baldin bada, eta bakarri maketa baldin badauka, artiklo bat dauka, ez da bai dagarri. Bai, hor dago horreka bat. Gehien hor dakigu, nire kuadria ez dela notizietan agertzekoa, ez bada nire kuadria notizietan agertzen dela maiz. Kasu horretan agian, kuadria bezala, adibidez Bilboko konpartzek badituzte artikuluak. Bilboko konpartzak fenomeno sozial garrantzitsua giroko, baina Euskal txarrela bakoitza ezin da bertu. Bai, irizbidea oso labainkorra da, eta zaila da zehazten, baina ez da bai handiak sortzen ditu, baina tendentzia gaur egun da ia gauza guztiak ez daitezko enziklopedikoak. Momentu honetan, nola dago, bat ezerik ere asko behiratuta, kamien ere asko ditu nopide artikulo, nopide artikulo ditan, nire gozak, nos da nire bien, ez? Hau da, estatu batuerako estatu bakoitzeko, senatuko ordezkari guztiek. Claro, nago egiten dugu berdina, guk egiten dugu Euskal Herriko herri nagusietako alkatean inguruko artikuloak. Bai, muga labainkorra, eta ez dago arau, bakarra da, kontzientzi izatea. Hori ere da metodo bat zakiteko norbaitek vandalismoa egiten duenean, zen norbaitek egiten gauza, ez? Jon Muñoz, puto amo en el fútbol. Batzu jartzen dute, oso futbolari hona da, eta etorkizunean erregalak fitxatuko dut, eta bai, ez beraz ez dago. Bale, baina urretzen da, klaro, erregaleko jokalari guztiek artikulo bat merezi dute, behin egin genuen erregaleko plantiaren artikuloak, beraz, erregalak fitxatzen dut bakoitzaren inguruaren artikulo bat egin dugu. Bai, ez dago horiak eta bat. Tour de Francia korritzen duten ziklista guztien merezi dute, baina agian Euskal Herriko itzuliak. Bai, bertzen da, ez? Bale, eta gero, alderatzizko kontua, batzuk oso bat daude, baina faltan direnak edo informazio komeniko lirateken artikulei buruzkoa, nondik ateratzen da? Ez daukazu ez dueko... Bai, ez zera bat termino hauek ez dakate... Bai, hor dugu batzuk, hemen goia da dituko batzuk artikuloak sortu ditugu, hori egin gerunetik, egon zen bere garaian ingelerazko Wikipedian egin zuten zerrenda bat Wikipedia guztiek edukioak proiektu zuten 1000 artikulu. Nola jakintza unibertsalaren 1000 artikulu. Eta 1000 artikulu ikustu guztiak ditugula sortuak, egon baten bat asozitzaigu. Katalanek egin zuten 1000 artikulu horiek sortu ondoren, egin zuten 1000 artículos que deberían ser destacados, es con la información asko dugu dutenak, baina, claro,
zaila da, eta gainera jende gutxi gara zerrendak egiten hasteko. Asko gogo bagina, bagina nik egin dut egin zerrenda bat, bai edo bai izan behar ditugun, 200 animali izan behar ditugula hori inguruko informazio oso edatu da. Baina momentua da, adibidez, gorputzeko ez dut egin inguruko artikuluak ez ditugula. Karo, egun batera zazaren, hori inguruan egin behar duke. Zara, hori dituzu bi hiru, baina begar, zara. Eta, igual ere dako, igual ez ditugu, euskarazko Wikipedian nahi biz, igual ez ditugu kotxe markek inguruko partikular. Baina, seguro nago jendezko bilatzen dugula. Estadistikak bai eman dugula. Jendeak eskatzen dago eta hongo ez dago. Ez, guba garrik lortu ezakegu estadistika, jendeak zer bizitatzen duen dagoenetik. Orduan. Oso zaila, horren bai eskatu duke, zer uste duzu behar dela. Utxegindako bilaketak ez dira. Eta zirriborroak, zer bateako zirriborroak proportzioa artikulen aldean, nola pasa zirriborroetik artikulen biderik? Zirriborroa era termino oso relatibo bat. Zirriborroa izan daiteke, parrafo bat bakarri dokan artikulua. Askotan, parrafo bat baino gehiago idaztea Venezuelako dianan aurkitutako zen euskarren inguruan zaila. Beti izango da zirriborroa. Noski, eta armuinen inguruan bi esaldi edukitzea, hori zirriborroa da. Informazio nahikoa dago eta nahiko garrantzitsua da. Zer den zirriborro eta zer ez, hori ere norberak erabiltzen du. Bere garaian nintzen oso aldekoa, parrafo bat diatzen eta zirriborro gisa jartzen. Gaur egun ez dute ikusten egiten. Eta inkluso artikulu batzuek kentzen, ikusten badut kentzen dut, haitu parrafo, informazio pixka bat da. Hala ere zirriborroak artikulu kontatzen ditu sistema. Hori da bakarrik guretzako termino, kalitatezko termino bat. Eta, euskarazko Wikipedia dira asko, zirriborro dira. Eta bukatzen, esan nahi dut, hobe da termino batek zirriborroa ikutzea, edo esatea, ez zirriborroa ikutzeko, hobe da esatea. Esan nahi dut, justu, Zuzeruzuz. Nik uste dut hobe dela zirriborro, esan nahi dut, bueno, pues zer da, ez dakit zer, pues da, hau da, izeriak ematen dizun, zerbait bat da, hobe, bueno, Nik ere uste dut. segur zen egiak. Batzuk esango dizute hori sortzeko artikulua laburreria da, eta ez zen enziklopedikoa. Euskarazko Wikipedian ez daude moduan, ez daude egoera batean, ekarpenak bukatzen du. Norbaitek egin modu parrafo bat, egin modu esaldi minimo bat. Herri hau ezak inon dago, eta egin mila bizan ditu, nahiko. Lurren enziklopedian gutxiago dagoen da askotan, artikulu begiratu eta esaldi bakarra dago. Eta gero beste agoteia da, susartzen zara, eta hoize pobre, zirriborro bat da, beti duzu ezkerreko zuta bezateko, aberfren, zezeko, jak sartu zara, eta errezun bezakeo beste hizkuntza batera, zer, bueno, euskarazko pobre iruditzen zen, manoa gaztelera da. Hor dago ere, beste fenomenoa, eta da jendeari folio txuri bat ematen diozu. Zaten diozu, idatzia zuaren ingurua, osatzen zaiko askoz gehiago, ematen diozu parrafo bat, zer gehiago zen duke. Zer gehiago errezagoa da. Jo, konguretzen ekon egotea hori inguruan, eta guan igualia aldatzen duzu. Edo gehitzen diozu plantilla bat, edo gehitzen diozu irudi bat. Biko, zeari euskara ikusten duzula, eskilo dituzola arazoak daude, zer ikusiz itzutzaioak dugula horrazketa, eta gauzak egiten, hor daude eskilo atun batzuk. Eta gero hortik ikusi eta sark, lokalizazioetasunekin zer egite zuen, memoriak eta horra, artikuloak euskarazko edo zuzenean folio txukia edo zuzenean artikatzen. Orokorrean idazten dugunok, konsideratzen dugu erratikoki ondo idazten dugula. Egia da gero zuzentzaio hori bat diozu, eta bai egia da, akatzen dituta. Ez dira oso nabarmena. Gainera, ohiko akatsak ere zuzentzen dugu boten bitartez. Badaude, ohiko akats batzuk, askotan egiten direna, urren ez urren atxera edo atxerekin den, eta mitikoa. Etxo kupelen uste dute, mila berrein egotu, atxeratzen izan hori zuen gaitzen.
baina daude gauza batzuk, ematen zutena. Euskararen kalitatea beti hobetu ezakezu, baina hizkuntza guztietan. Eta hau da, gaztelerazkoan adibidez, nik horretu artikulu batzuk oso gaizki idatzia oso gaizki erredaktuak. Eta artikulu batzuk, espainol batek hasi duenan argentino batek bukatu, eta koherentzia arazoa daudena izkerari dagokionez. Hori gertu da gite. Euskarazkoan bat daude, eta batez ere jende gazteagoak egin dituzten artikuluetan akatsi nahiko egoten dira. Zuzendu daitezke, baina, zorionez badago jendea zuzentzera dedikatzen dena, artikulu zuzentzera sortzera baino. Eta hori ere da zerbait interesgarria, ez da bakarrik artikulu gehiago dutzea, ez eta obeidatziak. Eta bestea estiloa, gu daukagu, Wikipedia gehienetan daukagun estiloa, eta da, azten gara, ez da iztegitako modua. Iztegietan ez duzu inoiz jartzen hitza esaldian, eta hemen lehenengo esaldian beti hasi bazara horrekin. Hori da Wikipediaetan, normalki jartzen du lehenengo hitza, zer den definitzen duzuna. Negritan, ondoren baldin badauka leku geografiko bat da, bertako hizkuntza nola den, pertsona bat baldin bada noiz jaio eta noiz hil den, estilo batzu daude, ez? Donosti, Gipuzkoako hiri bat da, ez arazte Donosti, ze hiri politik, ez zara estilo batzu daude. Eta estilo horiek errespetatzea denborarekin egiten da. Subjetiboa dira ere, nik hemen egingo nuke beste motako paragrafo bat, edo beste motako teletuko nuke, baina, hori ere denborarekin joan ezaren begiratzen, ez? Kala, hau jendaz edo, igual berrogei arrazki zartuko ditu, berrogei arrazki zartuko, baina hori ere guztion artean hobetzen dugu. Alere bai ditugu hori hizkuntzena, baina azken aldien ari gara nahiko lan egiten hizkuntza eta beste grafiak erabiltzen eta hori bizka txukuntzen orain internetek ematen dugu eta azkarren lokalizazioa. Softwarea, Wikipedia erabiltzen duena da MediaWiki formatua, barkatu. MediaWiki hizkuntza, MediaWiki hizkuntza 2 hilabetean behin edo bertsio berri bat ateratzen da, eta nahiko gaurkotua daukagu oso batzuk aldatu egiten direnak eta inbederaz daudenak, baina momentu honetan izango dira ez egin 16.000 mezu eta igual daude euskeratu gabearen edo atzeratu daudenak. Ligatu da izan, MediaWiki? Da erabiltzen duen softwarea azpien. Softwarea ere hau guzti euskeraz egoteko itzulpenekin behar dira. Wikipedia guztietarako itzulpenekin behar dira. Ingeleraz da originala, normalki, eta joten dira noiz behin ezbeten. Hemen 1000 betetara hau izango da programa berri. Firefoxa bezala da euskeraz dagoela, eta hori lokalizazioak hori izan dut. Itzulpen memoriarekin dago proiektu bat, Isataldeak abiatu zuena, itzulpen gintza automatikorako, eta egiten zuten artikulu bat itzulpen gintza automatikoa, zuzentzen zenuen eta programa jokatzen ikasten. Daude saiakera batzuk, baina euskeraz momentuz itzulpen gintza da tentuz dena betzeko. Erabilaiteke, baina zuzendu bat duzu beti. Eta Wikipedia ginetan daiko gaizki ikusia bat zuten gintza automatikoa. Zen gintza automatikoa ez zuten emoni, agian erraxago tokatzeko beste nahi. Horako bai, beste kalitatea hartzeko editore bate, baina lara formato GNX, tanto jartzen hartzeko zerbait egibatzen. Eta estilo liburua, badago zerbait idatzitan? Bai. Zero ligura daukagu laguntza ematen badit hemen. Dago hemen artikuluak nola aldatu, estilo gida. Eta estilo gidan artikuluak eta pixka bat nola jartzen duguna sala, nola jartzen duguna bat. Eta gero euskerari dagokionez, eskatzen
Sendiako arau betetzearena kasu konkretu batzuetan bezala ez daukatela arrazoirik, gaizki erabaki bat dela. Euskal Sendiarentzat Frantziako toponimoek azentu diakritikoa mantentzea behar da, baina Suizako zona frankofonoa nahiz eta bera ingurua. Orduan, zabera hori egin zuzen egin, ez da. Eta gero, derriago estilo ingurua zarian dagoenetik, ere oso erabilgarri bat oso eskonarako, ez? Zakit, Euskal Sendiak ez dauka Myanmar edo Kambodiako izulpenak egiteko jogu arauri, eta berriak behar izan ditu batzuetan, eta beraz badaude gauza batzuk jantziak dugu bat zaren. Badauka goztio inguru bat. Eta, atxeden horrekin baita gutxen dizueko zautxo bat, interesgarria zuentzat. Lehen esan dagoa, daukagu historia, kontrolatu ezak ez zura dara den, baina ikustu gehiago, daukazu artikulua nork aldatzen duen eta horrez. Eta hemen eskarrean dut dituzna, irela PDF izafetxe eta liburu bat sortu. Gero ikusiko dugu, baina dago aukera gaien araberako liburuak egiteko. Eta liburu horiek jeitsi imprimatu eta bidaltzeko. Hau interesgarria izan daiteke, maketatzen dizkizulako artikula, zuk ez dizkizuna zeintzu, maketatzen dizkizu eta ematen dizu formatu errez batean imprimatu eta ikusteko. Badiez horretik du hezkuntza berziaren inguruko liburu bat. Eta ditu artikulu guzti hauek, eta PDF-an jeisten baduzu, denbora bat argitzen du bakoitzean, izango da bat horriko apunteak, eta hau nire ustez interesgarria izan daiteke zuen apunteak egiten zuen irakasleak bat imazaretek. Kaso horretan, ematen dudako zuzera polita eduki propioak lantzeko. Nahi dugu ezakit, musika irakaslea zara, eta hamar kompositore hauek, hamar kompositore horien biografiak hartu, PDF moduan, aukera daude, PDF-a gainera klikagarri da dira lotura, baten du aukera bat, nik ustez interesgarria izan daitekena. Hori da, eta gero artikulu bakoitza PDF bere jeitsi etek, eta horrein dira gutxiko izuen, ez da, nahi non pixan dira gutxiko. Eta zuk kaptatu dezakezu, honekin, hori gero gutxiko izuen. Bosteun artikulu behar. Inkluso imprimatzera behar dezakezu. Akordio bat Wikipedia Fundazioak imprenta batekin eta niko ondo daude prezioz. Nomentatzen gara paperean. Bueno, basa batzu paperean ondo daude. Gestu denean. Orduan, sortu dit, 87 horriko liburu bat, hezkuntza bereziaren inguruan, bere jarri gabe diot, ze artikulu ditu da, nola eta bat. Eta interesgarriena dena, da, PDF-an egoteaz gain, liburua sortu eta bat, bukaeran, guztiaren bukaeran, esaten dira, nork egin dituen aldaketak eta norena diren argazki bakoitza. Lizentzia, lizentzia bat da librea, eta horrek ematen dizu aukera hon bat rekonozitzeko egindako lan. Ze hori da eskoltan gertatzen dena jendak Wikipedia egitako egin batzuk ditu. Eta hori bukaeran agertuko dira, nortzuk egin dituzen ekartenak, ze jende parteako du, ze argazketan goa diren eta bat. Bueno, zin maz. Zaila zantzeko du bat. Niri ditu zitzaren romantikoa, incluso. Jesu superezio bat, eta gaia jartzen izun hori egin duten, egile guztien. Kargazen beraz, eta zazpioak egin dira. Hemen, aguztia dira irudien zerrenda, nork egin dituen. Eta hauen dira artikuloa, bakoitza zer den, nondik hartu den, eta ze pertsonek parte hartu duten.
Eta iturri hon bat da, esaten izuena, horre balen genuen froga bigarren mundu gerra eta 500 eta piko hori gaineko liburu bat nintzateke, eta hori ez da gutxi. Ez da, kontu asko da. Ingrea sartzen baduzu, igual, 1 milioi horren dira. Euskal